Zeruan hodeiak. Haizean hostoak dantzan. Hostoak eta tximeletak hegan doaz. Euria hasi da. Animaliak kobazuloetara. Hodeien malkoak zarata berba. Euria atertua, eguzkia agerian da, txorien kantua, musika alaia, eguna badoa, izarren besarkada. Gaua patxadan hurbiltzen dijoa. Ilargia irrian. Txoriak kabian. Animaliak arrausian. Ohean hartzatxoa. Arnasa hartuta, lokartzeko momentua, begiak isteko unea. Ondolo polita. Ametxetan txoriak, ametxetan euria, ametxetan hodeiak, zeruan dabiltza. Izarrak begira, iluntasunean diztira, haren beroan gaua badoa. Esnatu baino lehen, zeure munduan zara. Zurea da ametsa. Zurea da ba gaua.